Eta Euskaditik joan aurretik, 20. mendean Euskaldunekin burutu den debekuaren munduaren aurrean, beraien izenean protestatzen dut, gure aberriak kendu izana, gurea izanik honekiko dugun eskubideagatik eta diogun maitasun sakonagatik. Gure aurkariek lotxagabekeria osoz eskatzen dute konkistarako eskubidea. Betirako ukatuko dugu. Lurraldea konkistatua izango da. Euskal herritarren arima ez ordea, inoiz ez. Mila 1922an lehenengo aberri eguna ospatu zenetik urte eta gertaera asko pasatu dira. Baina, gerra zibilak eta diktadurak berak ere ez zuten lortu aberri eguneko ospakizunak geldiaraztea. 1922 aberri egunen Dominikaren bizperan, horretako akordo bat hartu duan, da sinata ganera zentsu mendik, mendi horretan zuek. Gau zuek zirien, ez da iluntzi. Dago beba, gauza guzti gen jau gauzale ez, euko urduritazu bat, eltzeko iluntzero, iluna nabarrori. Edo urren geunian, hain egualez oguantezea eta jentiak Bilbora egun horretan jugateko gaur ez ezegoazan automobilik. Orduan pentazan, itxastatik eruti, li horretek ezelik izan gentia. Gu sortu ginen enbor beretik sortuko dira besteak. Gure asabe kondo baino hobeto erakutsi izan digute, jarraitu beharreko bidea. Justizia sozialean oinarritutako Euskadi eraikitzea, emakume eta gizon askeen aberria eraikitzea. 125 urte zerrigintzan, egunez egun aberria eraikitzen. Izan ere, herriak ez dira egun batean egiten. Atzokoan finkatuz, gaur biharkoa bultzatuz. Belaunaldiz belaunaldi abertzaletasunaren sustraiak errotu izan ditugu. Geureak, danonak, diran ikurrak sortu, defendatu eta munduan zehar harrotasunez zabaldu. Eta gurea bezalako herrizar batek bide berritik ekingo dio etorkizunari. Aurtengoa aberri egun berezia dugu, aurten inoiz baino batuago ospatuko dugu. Sasi guztien gainetik eta hodei guztien azpitik, danok batera, alkarregaz, aurrera egingo dugu. Gora, Euskadi askatuta.